Peruko Andeen bihotz-bihotzean, 2000 eta 5000 metroko garaiera bitartean, Kichua jatorriko 3000 familiatik gora bizi dira. Eguneroko erronka dute euren komunitateen garapena gidatzea. Gizon emakumeak, produkzio erakundeak, emakumeen elkarteak eta tokiko gobernuak, denak saiatzen dira hurrengo belaunaldientzako etorkizun hobea eraikitzen. Halere, inguru honetan bi oztopo handik zailagoa egiten dute garapena. Lehena, bertako biztanleen parte hartze urria da, eta bigarrena, eskualdeko erakunde zibil eta politikoen arteko lankidetzaren koordinazioa. Izan ere, haien erabakiek zehazten baitute neurri handi batean pertsonen etorkizuna. Egoera honen aurrean, Zabalketa Euskal GKEak eta Beronen Peruko kide den Caritas Red Surrek, garapenerako lankidetzaren Euskal Agentziaren laguntzarekin, 3 urteko programa bat prestatu dute. Akopia, Txekakupe eta Sangarara barrutietako 13 baserritar komunitatetan ezarriko da. El objetivo del programa es que el gobierno local y la sociedad civil trabajen concertadamente en el establecimiento de sus estrategias de desarrollo, con criterios de organización, de equidad, sostenibilidad y participación. Lehenengo lana, tokiko gobernuetako agintari eta funtzionarioak euren eginbeharrak betetzeko gaitzea eta sendotzea izan da, udal kudeaketa publikorako prestakuntza programa baten bitartez. Adibidez, garapen planak egiteko laguntza emanez, irizpide berri hauek bete ditzaten. Parte hartzea, barne hartzea, zuzentasuna eta kontzertazioa. Txekakupe a nivel nacional está considerado en extrema pobreza. El objetivo principal es fortalecer las capacidades de los gobiernos locales para desarrollar las competencias que tengan los dirigentes para que de esta manera en concertación podamos lograr el objetivo, bienestar familiar y desarrollo local. Gaur egun, tokiko gobernua, bertako komunitateekin batera, barrutiko garapen planak gauzatzen ari da, biztanleen behar nagusiei erantzuteko. Plan horietan, era aktiboan parte hartzen dute herritarrek, komunitateetako erakundeek eta erakunde sozialek. Hartuta daude plan haietan, gobernuaren eta gizarte zibilaren arteko komunikazio eta gardentasun estrategia berritzaileak. Halaber, helburu berriak ezartzen dira eta haien arabera onartuko dira komunitateetako aurrekontu berriak. Gaitu dira era berean, 3 baserritar komunitateak eta komunetako gobernuaren 3 erakundeak. Asanblada komunalak, zuzendaritza batzorde komunalak eta batzorde espezializatuak. Euren komunitateetan modu naturalean lidertzat hartuta zeuden gizon eta emakumeei emantzaile prestakuntza, estatutu eta arautegi berriak egin ditzaten, helburua izanik, garapen eredu berria adostua, irekiagoa eta horizontala. Nokaiko que asamblea apariko, que propuesta apariko jaja gobierno local ma lepiko warma kare parlar espaiko. Y que imas que necesitas ni que comunidades ni cope, entonces cheitan primero tajabarico no caico nos va. Cheita jabares pero no caico lepiko apaico warma kare manan marginación gañach konan kawarme pues entonces igual me capi konan. Programa amaitzean, komunitateetan karguak dauzkaten pertsonek ondo ezagutzen dituzte euren egin beharrak eta behar bezala erabiltzen dituzte kudeak eta tresnak, akta liburua eta kontabilitatea adibidez. 13 komunitateetatik 10ean behintzat eguneratu eta onartu dira estatutu berriak, eta zuzendaritza batzordeetako kide diren emakumeen kopurua 125 da. Beste garrantzi handiko urrats bat izan da, gizon eta emakumeen parte hartze aktiboa eta berdintsua bultzatzea asanblada komunaletan eta aurrekontuen prestaketan. Horretarako, sentsibilizazio kanpainak egin dira, esperientziak azaldu dituzte, eta prestakuntza emantzaile liderren eskoletan. Gizon eta emakume hauek, lidergo esperientzia arrakastatsuak ezagutu dituzte, autoestimua hobetu dute, herritar direnez dagozkien eskubideak ezagutu dituzte, eta komunitateetako arazoa konpontzeko proiektuak egiten ikasi dute. Programan zehar, 90 lider prestatu dira. Haietatik 140 emakumeak dira eta 110 gazteak. Parte hartzaileen 180 ondo burutu dute prestakuntza programa,
eta proiektuak aurkeztu dituzte euren barrutietako kontzertazio espazioetan. Mi conanca gobierno local Picachani como regidora, pero siempre warmi masi kuna raiko, warmi kuna kahtintak chimanchayane, pai kuna apoyoma y kunanta warmi kuna pah rimarinai pah parlerinai pah. Siempre no kah warmi masi kuna manta rimarinai pah kachani chi consejo municipal y chi pitah siempre junta edil niscapi chi reunión pino kacheri chi warmi manta y siempre chi warmi manta cheres pai siempre exige pone alcaldita siempre warmi raiko. Programaren barruan landutako beste sail bat, ikastetxeena izan da, bai Perun, bai Euskal Herrian. Guztira, bigarren hezkuntzako 5 ikastetxe izan dira 3 barrutietan, eta lanbide heziketako 7 ikastetxe Euskal Herriko 3 probintziatan. Ikasleek, bai iparraldekoek, bai hegoaldekoek, eurengan eragina duten arazo eta beharrak identifikatzen ikasi dute, eta haietan eragina izateko proiektuak lantzen eta abian jartzen. Gainera, interneti eta sareei esker, elkarrekin komunikatzeko eta esperientziak partekatzeko aukera izan dute. En los centros educativos también formamos a jóvenes comprometidos con y por la sociedad, para combatir la desigualdad. Los jóvenes del País Vasco hemos aprendido a participar en la mejora de nuestro desarrollo local. Nuestras ideas son también igual de válidas que las de cualquier adulto. ¡Anímate! Programako azken lan ekimena, nekazaritza eta abelazkuntzako produkzio estrategiak indartzean kontzentratu da, komunitateen lurraldeetako garapen jasangarria berma dezaten. Lur horien aberastasun naturalean, eragina duten nekazaritza jardunbide ezegokiek, oihan galtzeak eta klima aldaketak. Horretarako, kui hazkuntzako eta esne abelazkuntzako erakundeetako kideentzat trebakuntza tailerrak eman dira. Helburua, kudeak eta jasangarria lortzea, uraren kontsumoan, baliabide naturalen kontserbazioan, bazka alorren zabaltzean, eta batez ere, tokiko ekintzailetza ekonomikoaren bultzapenean, baserritar familien dirusarrera hobetzeko. Solo antes vendían leche ordeñada, ahora están vendiendo queso, yogur en diferentes mercados, este tipo de productos. No caigo asociación de formarico juntos igual mi pura, entonces no caigo por ir ñapa asociación igual por ir chico y ahnat por ir entonces vender muy concurso ganar muy premio tap chascrico entonces no caigo más mejor así mercado más aparico entonces vender muy queso yogur y más también mejor no caigo entonces wawaiko ta ña o estudiar chinaico premo colchataps apamuiko ña wawaiko. Programa amaitzean, produktoreen erakundeek baliabide naturalak babesteko neurriak hartuta jarduten dira euren lanetan. Ongarri organikoak erabiliz, adibidez. Orain ingurugiro ekimen bateratuak egiten ari dira 3 barrutietan, agintariak, komunitateak, produkzio erakundeak eta gizarte zibila. Adibidez, basoen kontserbazioan edo hondakin solidoen kudeaketan. A lo largo de estos años de trabajo entre la Red Sur de Cáritas del Perú, Zabalqueta y el apoyo decidido del gobierno vasco, hemos logrado que las familias campesinas encuentren las sendas de su propio desarrollo. Esto nos permite contribuir a la formación de una sociedad justa, equitativa y con un futuro esperanzador para estas familias. Lan hau aurrera doa. Oraindik hobekuntza asko daude lortzeko, baina emaitza positiboak begibistan dauzkagu. Gaur familia baserritarrek atzo baino kontzientzia handiagoa dute eta hobeto antolatuta eta gaituta daude. Belaunaldi berriek hartu dituzte jada garapen berri honen fruituak, euren arbasoak bizi ziren lurraldean bertan.